Urria desagerrarazteko helburuz Austriatik etorritako enpresa bat ekarrarazi du Baionako Euskal Museoak. Teknika berezi bati esker berotasunarekin intsektuak hiltzen dituzte, obra eta objektuak kapsula batzuetan sartuz. Adituekin egongo gara gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan Baionako Euskal Museoan egoteaz gain Poktefa programa ere aipatuko dugu eta gainera atzo Uztaritzen iauterien kari antolatutako ekitaldien irudiak ere erakutsiko dizkizuegu. Ongi etorri parraldearen orenera. Irailaren 27an iraganen den Iratiko triatloiaren bigarren edizioa aurkeztu dute Sobitako ikastolako gurasoek. Hortzengo bigarren edizioan apostiak jarrekitzen du, igan urtekoa baikorra izan behizan, egan behar da hauak ezila laguntu, beraz igeskako parte hoi ez gunila egina izan, eta frustrazio etipi horrekin aurten gogutxigia gaur bezalako ekieder bat izatea Iratiko paisai ederretaz gozatzeko, igeska aitzeko, bizikletan eta nula ez lasterka. Iaz, uraren temperatura tarteko igeriko zatia bertan bera utzi behar izan zuten bai, aurten proba luzeko 1200 metroak eta laburreko 750 marrak egiteko moduan egotea espero dute aintzira eder honetan, txirrindariekin aurretik. Luziak eginen du bizikletaz 428 kilometro eta otat 2700 metro desnibel edo goiti behea. Lehenik igarengia Iatiko lakotik Kuretxetako lepotik behea, mendi behat bus, mendi betik ahuskiat apaniseko lepo famatutik, eta geho ahuskitik Iatxiko gia altzaiat bus, letxarriako lepotik, eta geho altzaietik igarengia game zihigoko herritik, zihigoko patarretik ebai, eta geho osazetik altzukuat bus, eta berriz goa altzukutik ahuskiat, eta ahuskitik Iatiat berriz bagarriko lepulat, eta geho bagarriktik arraiatxiko gia lakulat, bizikleta enpausatzeko. Geho labur mailan, 20 kilometro egiten du, eta gutxigoa behea 500 metro desnibel. Korrikari dagokionez, hainbat aldaketa egin dituzte. Luziantako beti 10 kilometro izan tia, Jaburantako 5 kilometro, eta behego igan urtin bezala jabilgotugu Iatiko oianeko sendabidik, eta han kambiatze zumaitzan entia, egan urtetik gehoz, beste bide eska zumaiten hartzeko. Hor, egin ditugu jadanik ibilbidik, mena oan jumbergi ikustea hundienez edo hola, elhurra behitzen oai arte, eta hori elhurra ajunik behita. Julengia lasterka hate ikustea hundienez edo kambiatu behar dienez. Eta izen emate zein informazio guztiak webean egin eta jaso daitezkeia da. Webgune bat zabaltu diagu, nahi badi jentek ikusi amegi bat zer izanen den Iratiko triatloi hoi, hartu behitutu gigan urtin argazki eta video handana bat, eta webgune hortan esplikazioak emanek izanen tutzu. Ordin webgune hoi da iratikotriatloia.eus, eta geho izenen emaiteko behar da Pirene Krono webilat juan, eta han hiu lasterka aldientako izanak emaiten altutzie. Eta nola ez, Zuberoako ikastolentzat ere sustengu eder bat, beraiek antolatu eta irabaziak ere euskararentzat beharrezkoak diren ikastolentzat izango baitira. Igan urtin kausituik, aurten kausitzeko sediaekin eta sartze importante bai, bilakatu dena, edo bilakatuko dena ikastolantako sediaekin. Irailaren 27an hitzordua beraz, Zuberoan, kirolari ororentzat. Baionako Euskal Museoan pipi aurkitu ondotik, Austriatik etorritako enpresa batek lan egin du kutsatuak izan diren obra historikoak garbitzeko. Ez da lehen aldia pipiren aztarnak atzematen dituztela, baina lehen aldia da ordea teknika berezi bati eskero obrak garbitzen dituztela. Garbiketa prozesua 3 faseetan banatu dute. Hasiera batean Euskal Museoko gune ezberdinak prestatu dituzte garbiketarako obra eta objektuak babestuz. Ondotik, eraikina bera tratatu dute. Jacques Batesti Museoko kontserbazio arduradunak azaldu duenez, produktu kimikoak eraikinean injektatuz. Les collections ne peuvent pas être traitées évidemment par injection chimique pour protéger leur intégrité physique, c'est pas possible. Azken aste hauetan obrak eta objektuak garbitzen ibili dira teknika ezoiko bati esker. Jacques Batestik azaldu duenez, 2 kapsula instalatu dituzte eraikinean. Bat altzairuentzat eta bestea obra zein objektu txikientzat. Azken kapsula honetan 40 bat pieza sartzen dira. Pour les peintures et petits objets, on peut mettre jusqu'à une quarantaine de pièces.
Austriatik heldutako teknika oso zehatza da. Piezak kapsulan sartu eta intsektuak hiltzeko helburuz gelaren barneko temperatura 53 gradura igotzen dute eta egur zati batzuetan instalatutako sentsorei esker temperatura neurtzen dute. Kapsula barnean obrak ordu batez egoten dira. Oliver Jank austriarrak azpimarratu duenez, garrantzitsuena gela berotzen denean gelaren etzetasuna kontrolatzea da. Euskal Museoko arduradunak azaldu duenez, prozesua oso eraginkorra da eta oso azkar doa. Interesgarria iruditzen zaie teknika hori batez ere zirelako behartuak kapsula oso handiak eraikitzea. Logistikoki komeni zaie. On n'est pas obligé de construire des bulles très importantes, donc c'est très intéressant en termes de process de traitement, de logistique pour nous. Naiz eta kapsula oso handiak eraiki behar izan ez dituzten, museoko 10 bat obren tamaina dela eta ez dira kapsuletan sartzen. Eta arduradunak azaldu duenez, horiek garbitzeko obrei egokitutako estruktura bereziak eraiki behar izan dituzte. Qui tient la vapeur et un petit peu thermique et le traitement se fait à l'intérieur. Gertatu den guztiarekin, Jacques Batestik aipatu du obrak eta erekina pipiaz babesteko protokolo zorrotzagoak martxan jarriko dituztela. Jada protokolo zehatza zuten eta horri esker identifikatu ahal izan dute pipia. Baina intsektua agertu bezain pronto zaintza lan handia egin beharko dute obrak babesteko. Donc elle fait son trou d'envol pour se reproduire et pondre. C'est là où il faut être très vigilant pour pouvoir isoler les pièces qui seraient infestées. Prozesu berezi honek 6 aste iraungo ditu eta orotara 100.000 euroko kostua izango du. Baionako Euskal Museoak berriz bere ateak irekiko ditu martxoaren 24ean. Mugaz gaindiko Poktefa diru laguntzen deialdia zabaldu dute Akitania Berria eskualdeak eta Pirino Atlantikoetako departamentuak. Le Poktefa, c'est l'outil financier le plus principal de la coopération transfrontalière. On parle de Mugaz gaindiko baliabide ekonomiko nagusiena da Poktefa. Berronda 43 milioi euro 2021-2027 urteetarako. 80 milioi inguru aurkeztu ditugu orain diote Mugaz gaindiko kooperazioa laguntzeko. 76 milioi aktore klasikoetarako. Proiektu handiak izan daitezke, ospitale edota osasun eta larrialdietan erabili izan direnak jada, baina baita proiektu txikiak ere. Hildo horretan aurten lehendabizikoz aurkeztu diren aktorei zabaldutako deialdia aurkeztu dute 4 milioi eurokoa. Petit projet doté de 4 millions d'euros et avec des projets qui seront dotés maximum de 200 000 euros, alors que sur le Poktefa traditionnel, on parle davantage de projets proches de 2 millions d'euros. Hiutan 25 ehunetaik ekarten dizu, eta horren ekartez, akzionez umait, ezarten altitug berrekin, eta behar den bezala transfrontalien buruz, eta kooperazione hoi izigarri askar duzu guen altetik, eta hoi bere izugu jarraiki. Badakizugu diru mentza gaitza dela otan, mena Poktefaikilan heltzen gia, akzione hoien ekartia. Ekologiari bideratutako proiektuek dute aurten aurrekontu gehien. Et c'est vrai que c'est la première fois, là aussi en 30 ans, que ce n'est pas la priorité économique qui a été le plus dotée financièrement, mais la priorité environnementale et inclusion sociale. 3 hilabetez apirilaren 22 bitartean zabalik da aurkezteko epea. Aste arte gizenaren kari jauteri ospakizunez josi da Euskal Herria barda. Uztaritzen urtero bezala hartzaro festivalak ari desfileak kolorez jantzi ditu herriko karrikak. Ikusentzuleok musika, dantza eta jauteriak irudikatzen dituzten irudi hauekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!